nire baitan zeuden erdi maketoa izatearen lotxa eta ezkertiarra izatearen arrotasuna. Poliziarekiko erra hasieran intuitiboa eta gerora ezinbestean justifikatua. Historiako liburuaren babes horrian, gora eta M idatzi nuen eguna. Parentesi arteko M-ak zer esan nahi zuen jakiteko premia eta inori galdetzeko ahalkea. Parkean negarrez ari zen neska eta kosaba intziola oiukatzen zuena. Perurekin izandako solasaldiak, pegata klandestinoak, atentatuei ekintza deitzen hasi ginen eguna. Alguien debe tirar del gatillo, eta. Izerdi usai konpartitua, talde sentipena, lagun maketoekiko maitasun barkabera. Miguel Ángel Blanco erail zuten egunaren bezpera eta biharamuna. Abertzale puruekiko mesfidantza eta espainolista ezkertiarrekiko errukia eta auzolotxa. Manifestazioen amaieran, Eusko Gudariak gara kantatzeak sorturiko erridikulu sentsazio erretikaria. Janis Joplinek Nagore Vargas izeneko neska baten historia kontatzen du. Nagore 1982an jaiotzen da, Euskal Herriko herri industrial bateko langile auzo pobre batean. Eta 80ko hamarkada hortako giroan, pilpilian dagoen giro horretan, bere azalean sufrituko ditu, bai iesa, drogak, tabernarien alaba da, eta oso azal gogorra eraiki beharko du, identitate oso irmoa eraikitzen du, bat batean hautsiko zaiona, eta berriz hasi beharko du ba, identitate horren berreraikuntza ordurarte ez ezagunak zaizkion ba, estrategiekin. Bueno, Nagoreren historia kontatzen da, jaiotzen denetik, 32 urte bitarte dituen arte, bi plano kronologiko dauzka novelak, batetik 2010-etik 2014-ra doana, Nagoreko 28 urtetik 32 dituen artekoa, eta bestetik, 80ko hamarkadaren hasieratik 2000-garren urte bitartekoa. Eta orduan, Nagoreren historioaren bitartez eta berari gertatzen zaion evoluzio horren bitartez, ispilu joku bat ere egiten da Euskal Herriaren azkenengo hiru hamarkadetako egoera politikoaren trajektoria edo nolabait dibujatzen duena.